Nolatan, ez dakit zer gertatu den. Zazpi gehi pertsona munduan eta niri. Eno, niri bakarrik ez. Nire arrebak ulertzen dago, besterik ez. Egun madarikatu hartatik ez naute bakean uzten. Akats bat eta dena ikutara. Egun hartatik desberdina bilakatu nahi zela susmatzen dut. Txasak izan bat. Eta honela, egun joan eta egun betorri, goizak gara matzak. Eta ni, denontzat. Mundu guztiaren txat. Ikus ezin.